rutina ja zaio teko bizitza bakarra Ta ezitzi nekatua gaudelako betiko modun Namestu ello gau ez dela bilege Erdikan bezele kuatea Bondala gala ua Aupa ekipo, ongi etorri Amaikan Per saiora, gaurkoan Leitzara etorri gara Euskal Herriko furgoneta txukunenaren bila, beraz deus, bi partaide esperoan ditugu, guazen ikustera zelakoa dakarkiguten. Ongi etorri bikote, Amaikan Per saiora, eskerrik asko hona etortzeagatik, gaurkoan Leitzan aurkitzen gara, eta, bueno, zuen buruak aurkeztuko ditugu aurrenik, zeintzuk zarete? Bueno, ni Mikel naiz, Ordezitik nator, eta zuren kanperren furgoneta hauentzako kiteak egiten ditut, eta hortan txegan nabil. Ni Gus, Erizondo Irigoin, Azparnetik nator, Lapurditik beraz. Eta nik daukat enpresa bat ere bai, mundura deitzen dena, eta hori. Ea nola paseko den gaurko saioa, ondo, seguraski, eta... Asteko bantur bat egingo dugu, zuetariko bakoitzak erakutsiko diguzue zuen furgoneta eta zuen kanperizazioa edo zelako montaia duzuen. Horretarako nik emango dizkizuet pare bat zotz eta luzeen ateratzen duenak erabakiko du zein hasiko den. Behin banturrak egin ditugula eta zuek pixka bat ezagutu zaituztegula, erronkatxo batzuk prestatu ditugu. Baina erronkekin hasi aurretik, zuetariko bakoitzak besteari puntuak eta bat egingo diozue ikusitako kanperizazioaren araberakoa. 0tik 5erako nota bat ezarriko diozue zuen lehiakideari. Orduan, behin puntu horiek batuta, erronken irabazleen puntuak batuta eta nik azkenean ezarritako puntuazio batzuekin lortuko dugu eta ikusiko dugu zein den gaurko saioko irabazlea. Bai? Beraz, zer gutxirekin, hasiko gara honekin, eta horretarako baitut hemen bi arkatz, bata bestea baino luzeagoa dena, eta aber zeinek hartzen duen luzea, bat eta beste, luzeagoa Mikelena. Mikelena. Zure kasuan, zuk erabakiko duzu zein hasiko den banturrarekin eta gero erronkekin. Gus hasiko da, nik gero jakiteko zer egin behar dean. Osoki, Gus. Zurekin hasiko gara, orduan erakutsiko diguzu zure furgoneta eta bere nondik norako guztiak. Bai, ados, oso ondo. Osoki. Jopla. Zer dugu hemendikan, azaldu diguzu pixka bat kanperizazioaren nondik norako guztiak. Bai, beraz hemen da kutsa mareitegian egoiten da, 5 eserlekuak mantenduak dira. Vale. Gero hemen kutsa honetan erakutsiko dizuet ze dagoen pixka bat. Vale. Orduan hemen bada su txiki bat, sukaldatzeko, eta gero hemen nahi duzuna emaiteko. Hemen... Eskutuan sartutako... Bai, hori da bai, haien lekua daukate, tak? Aulkiak, edo kasu honetan ere esak daiteke behar da euritakoa, gaur... Bai, horrelako egunak ateatzen direnean, aulkiak baino euritakoa. Asko oso ki. Bada lekua. Bai. Gero hemen... Ozgairu bat. Hau ere, ireki dezakat? Bai, ireki. Ah, bale. Ah, eta hemen pika txikia dugu. Bai, tak? Bale, harrikoa egiteko... Bai, harrikoa egiteko, edo... Eta gero... Depositua zera, hemen barrenean ere. Bai, hori da bai. Bale. Eta... Bai, honi esker ez da beharrezkoa elektrizitaterik edo... Bale, bomba manuala da. Modulo honek badu elektrizidaderik edo bigarren bateriarik edo alakorik ezarria? Modulo honek ez dauka, zenta hau da bakarrik mareitegian sartzen da eta gero kengarria da. Ez da zertan homologatu beharrik, legalki eraman daiteken zerbaitak, jarrita kendu... Bai. Bueno, Mikel, zure txanda heldu da. Zer ekarri guzu? Erakutsi guzu... Berlingo bat, ekarriet, bere altzariakin. Eta... Hau izango litzeke. Pozik gaude, nahiz eta dena beltza dagoen, nire bai kotxea beltza nahiko... Baina, bueno, hau izango litzeke sukaldeko kajoia, hemen zuantzako prestatuta, bertan sukaldatzeko eta bar. Hemen aldapan kasua hontan bezala, blokeotxo doke, hemen bertan... Eta guztiak hor kontuan edukita. Gero hemen bere konpartimentotxo bat, platerak,
Bai, kubiertuako bai, denalakoak gauza sartzeko. zapalak sartzeko. Vale, osea, somier moduan erabiltzen zuen taula honek, Bai. balio izu ere... Sukaldatzeko, enzimera modun, kazuelak edo zer gauza uzteko. Vale. Eta horrez gain dauke beste 3. posizio bat, Hori ikusten nahi nintzen hemen beran. Vale. Kanpoko hemen maitxo kanpone gizan, ez? esertzeko edo gero hemen eskubin. Konpartimendu huts bat, esango deu. Kasu honetan bidoitxo hori dauket, bidoitxurriakin. Eta, bueno, hemen baino goia daulako, baina, bueno, bidoitxo jarko litzeke hemen gainen jarri, eta hemen azpitik, adibidez, fregaderatxo bat, edo, bueno, zerbait garbitzeko, Vale. edo dutxa, Claro, dutxatxo bat, hau aterako genuke, jarriko genuke hemen gainean, Hori da. behin koltsoiak enduta. edo beste dutxa portatil bat edukitzeko kasu, hemen utzi dezakegu, eta, bueno, pixkat aukera ezberdin asko daude, dauzkeun artikulun arabera. Vale, vale. Hau piguz, Keixo, emango diote hemen dikan ere? bai, hemen, bai, begira. Tak, Hemen txekeixiten da. zuk hartu beste hanka, Ados. aurreratuko dut pixka bat, Gidariaren eserlekua. gero sartzen da hemen, Ados. ikusten duzu, Bai. bai, Hortxe. tak, hortxe, gero, hau, Nervioen artean geratzen da. Primeran. eta gero horrela. Eta gero hor nahi mauzu bi pertsonaik gidatzen aldute, eta Vale. gero ohea bihurtzeko, zein behar da, aurreko eserlekuak Bale. Aurrera bidali, bai, ez? aurrera bidali, eta aurreratu ere pixka bat. Ados. Bai. Ez da beharrezko Hortxe, guztiz bai. aurreratzea, baina. Tak, hau tiratu, tak, opra, bakarrik. Loso. Eta gero, Bale, eta hemen ohea ja baduzu, hau izango litzateke ohearen luzera Bai. guztia. hori da bai. Vale. Ados. Eta gero koltsoia falta da hori. Bai, Ontxe jarriko diogune, Bai. baduzu lagunduko izut. Bai. Hartzen. Bueno, Mikel, hasiko gara ekingo diogu honi. Bai, guzen kasun bezala, hau kendu beharko deu, ohe tablak zabaldu ahal izateko, orduan, laguntzen badiazu favorez? Bai, nik eutxiko dizut koltsoia, bale? Vale, perfecto. Ados. Oain, hau jetxiko deu, beste hau ere bai. Hemen dauzkegu oheko tablak, baina hauek desplegatu aurretik, aurreko eserlekua inklinatuko deu, hemen hankaentzako toki edukitzeko, Bale. eta bainola hartuta, Hortxe dizu bestea. Primeran. bat, eta hanka hau gelditzen da, bi tabla hauen artean harrapatuta, beste hanka luze hau. Beko posizio hortan, eta ja, daukagu Amigo, osea, ohea. tarteko hankak edatzen dira bi taulen artean. Bai, elkarrekin harrapatuta. Ados. Eta horrek ja ez dio uzten jasotzen Vale. sendo gelditzen. da. Eta hemen ikusten dudanez, oin koltsoia sartu aurretik, ikusten dudanez ere hau leno kendu duzu. Bai, Badago hemen tartea egon gelatxo gizan jartzeko, ikusten dut hemen aurki bat duzula. bai, tubo horren bitartez eta dauzken bi kono horiekin, hemen maien montatu daiteke, eta barrun eseri daiteke, txarra egiten daunen, edo, bai, Vale. edo goizeko hotza daunen, negoen nire nahi badezu jarriko deu, ikustezazun? Vale, venga, bai. Bai, tablatxo honekin, honek dauken konoarekin eta hor beran daun konoakin, hemen gotu hau hartu, sartu, Eta hau bere gainen. eta hor sartuta, Vale, Ba, hemen, bai, goizeko hotza konbatitzeko esertzeko- eta eguralik askarra egiten duen kasutan apurtxo bat Hori da. babesean egoteko askita sobera. hori da, hemen ez dugu bazkari familiarekin egingo, baina bueno, mokadutxo bat egiteko nahikoa izango Vale, litzeke. vale. Eta lehen ikusi ditugun bi pieza horiekin batera, honek beak balio do, tripodetxa montatu, Eta katxarro berak eta balio honekin dizu. berekin, Vale. daukagu. Osea, ez duzu Maitxo bat. engantxerik aldatu behar, bakarrik Hori da. oinarria. Eta altura honen ondo, nahi izan ez geho, maletatxo hauekin, hemen daukegu dana, espazio horiek aprobetxatzeko, erropa Claro, guzti claro, eta claro. bar,
Hau da... Batzutan probesten, gehienetan probesten ez diren zirrikituak dira, ez? Bai, gainera askotan horiek aislantekin eramaten diez, gidatzeko eta ez ditugu erabiltzen lehi horiek, orduan tapatuta eramatek ez du ezer kentzen, eta espazioa aprobetxatzekin asko irabazten da. Eta zelan dago hau montatua, ze ditu bentosak, o zelan du? Hau esango du sekretu bat dala, egiten enezen prototipo bat da, patentatzeko bidean da. Eta bai, hortzen nabil, hau pixkat ez dago oso txukun egin da prototipo bat dalako, baina hortzen nabil. Bere funtzioa betetzen. Espazioak aprobetxatzeko helburu horrekin, are gehiago olako furgoneta txikitan, zirrizkuk bilatu behar die. Vale. Primeran. Ongi badituzu, desmontatuko dugu, baina erronkatxo batzuk dituz prestatuak zuen dako, eta hortarako beharrezkoa dut, hau dena jasotzea. Eta bain kronometroa prest dugula, has dadila erronka. 3, 2, 1, aurrera! Hamar segundu pasa dira. Guzek beltzeia kanpoan dauka. Zein izango da azkarrena. Hogeita bat segundu. Bueno, bikote, tarronkekin jarraitu horretik, gustatuko litzaidak jakitea, Gus, Mikel, nondik datorkizue kanper munduaren afizioa, zenbat denbora daramazue hontan? Zure kasuan, Gus? Nire kasuan, dura 10 urte gutxik horabera kangua erosi nuen, eta hasieran kanperizatu nuen simpleki, eta ofizioz zugina naiz, eta gero pixka bat denborarekin, momentu batian pentsatu nuen enpresa bat muntatzea mundu honetan, gustatzen zaidalako zura arantzea eta hojera bidaiatzea ere bai, eta hojeatik sortu dut mundura enpresa. Ze ona. Eta zu, Mikel, nondi datorkizu? Zenba denbora damakizu, pixka bat kontu duzu? Egurraren afizioa espalditik, baserriko osaba ebiltzezan taian, eta berekin hasi nintzen txapuzeatzen esango dugu, eta egurren afizioa beti edukidet, eta hortxe onda nik ikasketakin eta gero ez neuken olako asmoi, baina pandemian bat eta beste, erabaki nuen honekin hastea, eta 4 urte daramatzat hontan, eta oso gustora, eta jarraitzeko asmotan. Ze ongi. Eta bidaiatzen eman dituzun, edo furgonetarekin eskapadak egiten eman dituzun urte hauetan, baduzue holan anekdota berezirik, edo kuriosidaderik, bidairen batean, oso gogoan dut, hemen gertatutakoa, akaso anekdotaren bat, o garabiarekin edukitako zerbait, o bapatean gurpila zulatu, eta ez ustean gertatu zitzaiten. Ze azkenean egia da, askatasunen batez dizula honelako katxarrokin bidaiatzeak, baina kotxe bat den aldetik, auto bat den aldetik ere baditu bere gauzak, edo kotxe barnean lotan, o baduzue holan zerbait. Ojerako kotxe txiki batean ondo antolatzen gara, bidaiatzen aldugu, adibidez joan ginen jadanik 2 pertsonen artean 2 astez Italiara eta ara ere, kanguarekin eta ara ere ojerako furgoneta batean ere posible da bidaiatzea. Ze gomendio emango zeniokezuk Gus adibidez furgonetan ibili ez den norbaiti, eta igual antzaz alako batekin animatuko litzatekenari, ze esango zenioke, ze gomendio emango zenioke? Zuk horren beste denbora hauetan eman da. Furgoneta hauekin ere posible dela bidaiatzea, eta ara ere badaukagu oe nahiko handia. Luzeeran, etxean bezala gutxi gora bera, eta beraz joa entzina, eta Eta zure kasuan, Mikel, baduzu holan anekdotarik, o bestela mezuren bat botaneko zeniokena ez baian dagoen pertsonaren bati? Anekdota duela 2 urte Dolomitetan izan nintzen, eta bertan loiten nun, eta bizie bertan egiten nun, eta ventilagailoa izurro zitzaion kotxeai,
ostiral bat zan, eta kotxea txibatuakin eraban mugatuta, ezin mugitu, desplazatzeko asmoa neuken, eta azkenen bukatu nun astelen arte txoiten, eta tailerran ondoan, tailerran kanpoan bertan lo egiten furgonetan, eta gero, azkenen konpontu zuten aste arterako uste dut, eta hoxe, baina bai, pasau nituen 3-4 egun tailerran ondoan lotan, eta bizitzen, eta hoxe. Eta horako furgonetak hartzeko asmoa dauken nahi, bai, noski animatzen ditut, azkenen guain gero ez da gehiago ikusten dira kanper handik, furgonetak, autokarabanak eta abar, baina edo nork ezin do bi kotxe eukitzeko aukera eduki, bai furgoneta eta zeolako batekin behar dezu beste kotxe bat, egunerokotasunerako, eta holako batekin baten dizu aukera, hori, egunerokotasuneko kotxe bezala erabili, eta gero eskapadatxo egiteko, asteburun, edo 2 astekoak, eta beti kontu neuki behar da, kotxe txiki bat dela eta bere muga dauzkela, eta ezin dela autokarabanateko bizi modu eduki, edo erosotasun guzti horiek ezin igual eduki, baina bai. Eta gero eta gehiago mugatzen nahi dien parkinetan ere, abantaia hoxe da. Badakigu 2 metroko barrerak eta askotan ikusten ditugu, eta furgoneta hondikin mugatuta gaude, eta baina olako kotxek barruraino eta... Bueno, bikote, eta kafetxo bat prestatzen dugun bitartean, bigarren erronkari ekingo diogu. Oraingoan galderatxo batzuk egingo dizkizuet, kanper munduarekin zerikusia dutenak, Euskal Herriko txokoen inguruan zerikusia dutenak, eta zuek zuzen erantzuteko banatuko dizkizuet hemen, bina horritxo, A, B, C eta D aukerak agertzen dira, eta nik orain irakurriko dizuet lehenengo galdera, emango dizkizuet 5-6 segundu pentsatu dezazuen erantzuna, eta nik 3 esatean aterako duzue zuen ustetan erantzun zuzena dena. Bueno, lehenengo galderarekin hasiko gara. Zein da Euskadiko kanper komunitatea biltzen duen, Bilbon ospatzen den jaialdiaren izena? A. Banfest Euskadi, B. Karavanin Euskadi, C. Camperlife Euskadi, edo D. Euskal Ban Meeting. 1, 2 eta 3. B eta B. Biak zuzenak dira, beraz, puntua nabagoitzaren dako. A2. Hurrengoa. Zein Euskal Herriko herrik du autokarabanentzako gune bat itsaso ondoan eta hiri erdigunetik hurbil? A. Orio, B. Getaria, C. Lekeitio, D. Hondarribia. Zeinek du itsasotik gertuen? 1, 2 eta 3. C eta A, zuzena A zen. Oriok du, itsasotik gertuago du, Lekeitiok baino. Hurrengora, dagoeneko 1. Ze mugikor aplikaziok uzten die bere erabiltzaileei lo egiteko guneak bilatzen eta denbora errealean iritziak partekatzen? Bai? A. Camper Stop, B. Camper Night, C. Park for Night, D. Aurreko biak zuzenak dira. 1, 2 eta 3. D da zuzena. Camper Night eta Park for Night dira. 2 aplikazio horiek. Hurrengo galdera. Gipuzkoako zein udalerritan dago pagoeta parke naturala, furgonetan ibilbideak egiteko aproposa dena? A. Tolosa, B. Aia, C. Bergara, D. Azpeiti. 1, 2 eta 3. B. Zuzen zabete biok, beraz, puntu bana. Egingo dugu rekuento bat, zuk 2 damazkizu eta zuk 3. Lau uste. Lau izan dira, bai. Baina bi galderak Gipuzkoakin zegoeten zerikusi eta eskate... Hor ezin dutxe egin. Lau eta 2. Bale. Nafarroako zein herri da bere arkitektura erdiarokoagatik ezaguna eta kanper munduko bidaiarientzat helmuga aproposa? A. Lizarra, B. Olite, C. Uxue, D. Gares. 1, 2 eta 3.
kasu hontan, guzek asmatu du, olite dugu, bertan jauregia eta bertan furgonetakin ibiltzeko gunea proposak dituen tokia, osongi. 4-3, goazen urrengora. Ze plataforma digitalak uzten du penintsulan partikularren artean, camper furgonetak alokatzea. Bai? A. iEscapa, B. Airbnb, C. Van and Go, D. Camping and Van. 1, 2, 3. iEscapa zen zuzena, eta honekin kuiza amaitutzat ematen dugu. Kasu hontan A zen erantzun zuzena, beraz honekin amaitutzat ematen dugu bigarren erronka, eta Mikel dugu irabazle. Goazen hirugarrenaren bila. Eta azkenik, hirugarren erronka, minutu terdi dute gure lehiakideek argazkirik txukunena egiteko. Hasta bila kontua, 3, 2, 1, aurrera! Minutu bat eta 20 segundu! Hor, guzek baditu batzuk. Mikelek prestatzen ari du bere txokoa. Minutu bat eta 10 segundu oraindik baditugu. Mikelek dena prestitzi du hemen. Guzek badu hemen bere konketa, bere pika prestatu du. Argazkia egiteko. Nahi beste atera ditzakezue. Eta gero bat erabaki beharko duzue. Minutu bat faltan. Ber zelakoa egiten duten. Naiz. 40 segundutxo. Hogeita 2 segundutxo. Amar, bederatzi, 8, 7, 3, 2, 1, denbora! Egina! Guazen! Bueno, bikote, maizkia zuen mugikorrak argazkiak ikusi nahi ditut eta hemendikan bat, hemendikan bestea. Biak dira oso txukunak, eta kasu hontan, guzek horizontalean atera duenez, egia da altzari guztia ikusten dela, furgonetaren errestasun guztiak, orduan kasu hontan, zu izango zara erronka honen irabazlea, eta eginen dugu ongi baderitzozue, beste erronken errekontua, eta nik emango dizuet nota bana, ikusitako guztiak behin ikusita, bai? Guz, zu izan zara erronka honen irabazle, beraz puntu bat lortzen duzu. Aurreko erronka kuizean Mikel suertatu da irabazle, eta biek oso harin ohea montatu baduzu ere, Mikelek ere harinago egin du. Beraz, 3-1 geratzen da momentuz kontua. Nik 2 furgonetak eta 2 altzariak asko gustatu zaizkit biak. Egia da, nik lehenesten dudala barruan egoteko aukera, eta hori dela eta zureari, Mikel, 0-tik 5 puntuazioan 4 esarri diot, eta zureari guz antzeko ezaugarriak baditu ere, 4 puntu horiek ezin izan dizkiot eman, nik lehenesten dudalako kasu honetan barruan egoteko aukera, zure kasuan 3 eman dizut, eta behin puntu hauek ditugula, bukatu aurretik, aterako ditut zuek elkarri eman dizkio zuen gutuna zalak, eta ikusiko dugu bakoitzak besteari ze puntu eman dizkio zuen. Kasu honetan guzek Mikeli 4 eman dio. Egingo dugu rekuentua. Orduan, zuk Mikel daramazkizu 2 gehi 4 gehi 4, 10 puntu. 10 puntu. Eta Mikelek guzi beste 4 eman dio. Zure kasuan, puntu bat erronketan
3 puntu, gehi, beste lau hauek, 8 bat izango duzu. Ikusten duzuen bezala, osta ibili zarete, 10 puntu eta 8 puntu, eta badugu gaurko saioaren irabazlea, Mikel, bosteko emango dizut, irabazlea zaren aldetik, eskerrik asko parte hartu izanagatik bioi, eta orain irabazleari sari emango diogu, baita zuri ere guzti detailetxo txiki bat emango dizugu. Eskerrik asko parte hartu izanagatik. Ni bukatu horretik gauza bat galdetu nahi nizuken, gustatzen zait gauzak hobetzea eta pixkat feedbacka jasotzea eta produktu egotu ahal izateko, bostetik 4 bat eman diazu, ze beharko luke 5 bat jasotzeko? Ze beharko luke 5 bat edukitzeko. Autonomia aldetik nik ezinbestekotzat jotze dut bigarren bateria bat edukitzea. Horrek emango lizkiokelako izugarrizko errestasun pila. Egia da, bere onurak eta bere kalteak dituela ere, homologatu garra delako, baina 5 bat lortzeko behintzat bateria bat edukitzea. Onartzen dizut. Eta nire kasuan, beraz? Eta zure kasuan... Lan gehiago, Zure kasuan, aipaturiko bi aspektu horiek. Barruan eserializateko tartea edukitzea, orain sirimiriak jotzen duenean, barnean egon izateko, eta elektrizidadeak ematen dizun autonomia hori, besterik gabe. Eskerrik asko bikote, zuen denboragatik eta parte hartu izanagatik, eta zuei mila esker hemen egoteagatik, 3. saioan elkar ikusiko dugu, beraz, hurrengora arte, ongi izan.